osku ere eman deula eta hasi leikeula. Bueno, launek aurkeztie ez da beti erreza izeten, baina ez gaina patrimonio aldetiken, historia aldetiken, nik uste 20. gizaldi zen, gizaldi askotako aurkikuntza eundine izen dela, mundu handi, 1985 aurkitu zen. Hemen dugu Sonia Bea partin zen, hori aurkitu zenien. Eta garai hortan baita ere, ni nagoen buru belarri San Martingo gaixekin. Bueno, ez dute, patrimonio gustatzeko pixket izteginek jaten aparte mateko morokuk eta baina, bueno, San Martin eta mundu handi, gure historiareko, betideko hor geldiu die eta garai ilunek erakustea testigantza daukagu hor eta gure historiareko aberastasun ikeragarri bada. Dokumentu badakizute, dokumentuk erainoku die, dokumentazioa, zaharrenea jundere, datorren ustente bete berdiela, lehenengo aldiz Gipuzkoa azaltzen den izketie dokumento baten, 2008 da hori 2008 da erainoko kontue, zuen kontuin konparaute. Eta bueno, askotia zazpiruneko hitzaldi hauek antolatzen gaur aztegea, antolatzen ez. Egiten, porque antolatzen hilabete batzu damazkiu, hemen ikusten dut askotia zazpiruneko parte hartu deben taldekideek, danai eskarak eman berdizkot, eta bueno, ni udaletxeko naiz, eta udaletxe bezala ere eskerrak. Gaur, hemen dauzko Antxoka eta Sonia, mundu handi ezautze zutenak, hauek izen diela eta diela urtero zerbait erakuste egin diguna, zer agertu dan, urte batetik bestera zerbait egongoa, zer erten du, zer ez du erten, da bar. Bueno, mundu handi esplikatzeko onenak, onenen artien aportatu diteu, eta Sonia eta Antxoka. Gero badakizute beste 10 ekitaldi izango itxeula historikuek, urrungo ere mertze urteaga dator, San Martingo urrunan aurkikuntzare izen zana, gentilietatik kristautasunera nola pasau ginen, eta abar esplikatuko du beharek, 7-8 gizaldize, hori ere oso ere gutxi daukabe, horlako dokumentu arkeologiko garai hortakuk. Gero etorriko zaigu bete Idoi Arrieta, harek beste enfoke bat emango du, instituzionalizatzen herrixe, herri bihurtzen da bar, aurreko instituzio kutsu ezer da hon, Nafarrokoa eta bar, Karta Puebla horrek zer nahi duen esan, hoxek izango etxeu, Rosa Dierbe eta historizakonak izango baina baita ere izango erakusketak bai, izango liburu pare baten aurkezpenare bai, eta beste ekitaldi batzuk, diseinatzen aurrera ikustenak, ez? Zezan, Orfeon Donostiarra datorla, Otalauen, da bar. Eta mundu handi, eta gero baita ere, askoetiko ez, txapela da abarketak, etnografiare landuko, da nola ez, askoetzen daukun altxorra hundinetako euskeri, baita ere, askoetiko euskerazko dokumento zarrenak, aurkitu dituenak, hemen izango itxeu, geru izango ie, Ander Ros, eta abar, hemen izango ie, eta hortaz itzengo be, eta gaina, esan ziren, inkluso atrebiuko zila zerbait zaten, askoetiko ondela 7 urteko euskerari buruz. Bueno, ez dakit, izangoan hori, hor gelditzen da. Baina, behintzat beak die adibidez, lehenengo poema liriko euskeraz aurkitu zebenak, askoetiko dokumentazioen oinetin, eta hori aurkeztu ingoa, egintzan tokisen, askoetzen aurkeztukoa, poema liriko hori egintzan tokisen. Beste, gauze gutxi da euskeraz, baina dauden hoxe danak agertu ingoie. Eta, Soniai eta Antxokai esker, eta
Sonia dauken kargue diputazioan Gordailuko arkeologiako buru danez, eskerrak eman behar dizkot, egin diun eskaintzai. Gaurko hitzaldize, borobildukoa, ustaien bostin, Gordailura jun eta benetako agurtu diren materialak munondin ikusteko aukera ongoa. Autobusea zerbait ipiniko iteu, eta nahi dunak Gordailura jun eta han munondin agertu din materialak ikusteko aukera izango dugu. Eta bueno, ja geixo luzetzeke, askoitiko aurrekari urrunean bila. Munondi Burdinaroko herri arretzitua. Bueno, Antxoka Martinez daukeu, hemen, arkeologian doktorea, Santiago Compostelako Unibertsitatean, Aranzadi Zientzi Elkarteko Historia Aurreko Arkeologia Saileko kidea da, bere ikerketa lerro nagusia dira Burdinaroko Kantauri aldean eta erromatar arkeologia militarra, hainbat jarduera arkeologiko zuzendu ditu, ikerketa proiektu desberdinetan testuinguruan modu berean arkeologia profesionalaren ere jarduten du. Egindako lan horiek emaitza jaso ditu artikulu eta monografi anitzetan. Gaur egun Munondi Burdinaroko herri arrezituaren ikerketa proiektu zuzendaria du, eta gai horiekin erlazioa dauken beste proiektu desberdinekin kolaboratzen du. Bueno, txuleta pixket behauet pasaldi ere. Ondo gauzek egiteko. Sonia San Jose arkeologoa eta historian lizentziatua da. Urte askotan Aranzadin Zientzi Elkarteko ikerlaria izan ondoren, egun Diputazioko Foru Aldundiko teknikari arkeologoa da Gordailun, ondare bildumen zentruan. Bertan, Gipuzkoako bilduma arkeologiko eta paleontologikoaren kudeaketaren arduraduna da. Ikerketa mailan, Gipuzkoako Burdinaroko populakuntza eta hileta munduarekin lotutako proiektu ugari martxan jarri du. Eta jarri ditu, jarritzen du martxan, ipintzen. Haien artean, Boluntxo eta Munondiko induzketa arkeologikoak. Era berean, Praiaiz bat, beste batzu izen hori asko urreko sentiko zeate, Aitzuloaren induzketaren zuzendari ordea izan da. Lan horiei esker, hainbat artikulu eta liburu argitaratu ditu. Hau esan da, nik ustet neikuitzen detela eta hau edie gaur gure gonbidatuek hitzaldi hau ematea eta disfrutau eta urrungo aztin berriz ikusiko gara. Grabatzen nahi die eta aukera izango dugu baitere berriz ere haitzeko. Eskerrik asko etorriteko da nahi. Arratsaldeon guztioi. Hitzaldiarekin hasi baino lehen, eskerrak eman nahi dizkizuet arduradunei, 700 urterrena batzordeari, bertan parte hartzeko aukera emateagatik, baina batez ere Azkoitiko herritarrei zoriondu, zoriondu hiri gutunaren 7. urrenaren ospakizun honetan. Gu 700 urte pasa dira zuen herrian paper ofizial bat, papertxo bat jaso zenunetik. Baina lehenago, Juanbak esan duen bezala, lehenago bazegoen, ez dakitea, ondo ikusten da pantalla, hemen erdi-erdian sentitzen naiz, eta ez dakitea. Lehenago bazegoen populazioa, Mertxe Urteagak adieraziko duen bezala, inguru honetan, Iraurgin San Martingo inguru horretan, eta alare, guk gatoz hori, askoz lehenagoko aroez hitz egitera. Duela 2500 urteko herriak eta populazioa hitzingo dugu. Erromatar kokatzeko pizka bat, erromatar etorri baino lehenagoko garaia dira eta inguru hauetan bazegoen populazioa. Baiaran sakabanatuta egongo zen, baditugu hainbat datu, gutxi dira, konservazio arazoak asko zailtzen du ikerketa, baina referentziazko gune bat izango zuen Txalintxo mendizerran, Muinondi herri errezitua.
Joan Bak esan duen bezala, bai, ia 30 urte pasadia, aztarnategia aurkitu genuenetik, ni oraindik ikasle nintzen, garai horretan, eta Arantzadiko beste bi lagunekin etorri ginen, Gorka Lijostez eta Maia Olanorekin, gure aurrekoek, Xabier Peñalber eta Carlos Olatzeak utzitako miaketa lanak egitera, ez? Haiek testigua pasa ziguten guri. Etorri ginen honea, oraindik Muñoendi izena zen existitzen, etorri ginenean esan ziguten legaristi gaina zuela izena, mendi horrek, lehizti baserria bertan dagolako, behintzate antzegolako, eta aterramendu artifizialek eta mendoitza handiek esaten ziguten baliteke aztarnategi bat bertan egotia. Hala ere, Burdinaroan, behintzat hemen Gipuzkoan zaila da azalean dagonarekin egiaztatzea aztarnategi bat dela, erliebeak, batez ere vegetazioak dana izkutatzen dulako, eta lehenengo datu horiekin egin behar dena da mendira jun eta katak zuloak egin. Lehenengo katak 1985an egin genitun, horretan Munibe taldeko kidekin, hemen daudenekin batzuekin laguntza izan genuen, eta ondo goratzen dut lehenengo katan, iaia ni ikasle nintzela eta nire lehenengo proiektua zen eta ia lehenengo kata, beste batzuk egin genitun, baina iaia lehenengoa, lehenengo zeramika zatiak aurkitu genitun, eskuzko zeramika zien, Burdinarokoak zirudilakoa, euskeri batzu ziren, oso txikiak, baina baziteken Burdinaroko aztarnategi baten aurrean geundela, ematen zuen. Baina, hobeto ezagutzen dut, hobeto gogoratzen naiz, hurrengo gunean, kata ura, lehenengo kata ura bukatuta gero edo bukatzear geundela, Miel Sazieta Zanak, Munibe taldekideak, gurekin laguntzen ari zela, zulora sartu zen profilak ondo egitea, zuloaren paretak bera gustatzen zitzaion bezala vertikal zuzen ustea, eta alako batean, bere lurra, berak ateatzen zuen lurra, eta gu, etzen, geunden, batekin, ia zeozer eskapatzen zen, eta alako batean, guan geundela, lanean geundela, Mielek esan zuen, oiukatu zuen, Sonia, hemen zeozer berde dago, ateazuk. Arkeologu badakigu, zeozer berdea bada, berde fosforitua baldin bada, horrek esan nahi du brontzezko pieza bat izango zela, izango dela. Eta hala izan zen, sartu nintzen kata horretan eta zeozer berde hori figula bat zen. Dorretxo formako figula bat zen, Burdinaro aroko garaikoa, eta ez zen edonolako aurkikuntza, figula horrek adierazten zigun, Muñoendi Burdinaroko aztarnategia zala, figula horrek, figula bat da kate horratz bat, jantziak lotzeko gaur egungo kate horratzak. Figula horrek esaten zigun Burdinaroko herri arresitua zela, Muñoendi, eta horrez gain Gipuzkoan aurkitzen zen lehenengoa zala, guretzat izan zen aurkikuntza garrantzitsua. Gure hitzaldi honekin, Mielek memoria ona zeukan, eta indusketa lanetara etortzen zenean bisitan, urtero etortzen zen bisita egitera, beti gogoratzen zidan figula hori non atea zen. Gu orain indusketa lanak inguru horretan egiten ari gara eta beti esaten zidan, 27 zentimetrora atea zen. Oso memoria ona zeukan. Eta guk hitzaldi honekin omenaldi xume bat egin nahi diogu berari, berak egindako lanari eta baita bere lankideei ere. Hasi baino lehen Muñoendiko ikerketarekin edo emaitzekin pixka bat atzera jungo gara. 7 urtetik 2005 jungara, orain pixka bat atzerago. Metalaroa kasten dienean, gure aroaren aurretikan 2007 urte inguru horretan, garai horretan ez zegoen azkoiti, ez zegoen azpeiti, baina Urola baiara bat zegoen, eta han bat zeuden, badaude aztarna batzuk esaten digutela jendea bizi zela, konservazio arazoak diela eta gutxi di aztarna horiek, baina pizkanaka ezagutzen badi joaz. Adibidez, trikuarreak ditugu,
Iaun, Basagain, hemen askoitian Frantses Baso, Marikutz, Keizeta, baita kobazuloak, Brontzaroko kobazuloak, Urkitiaitz, Ertzina, Aitzorrotzbi, eta loakoak, eta duela gutxi aurkitu dira Brontzaroko bizilekuak, Antzieta taldeak, Azpeitiarrak, lan asko egin dituzte erloaldean, eta Azurtzu, eta olako aire zabaleko bizitokiak agertu ziela. Garai horretan metalurgia ezagutzen zuten, metaloroak horregatik deitzen da, lehenengo hasieran kobrea, gero brontzea hasi ziren lantzen, baina pentsa dezakegu herri txikiak, herriska txikiak izango ziela eta zaila da horiek aurkitzea, ez da oso zumeak izango ziren. Baina nekazaritza eta beltzaintza egonkorrak ziren, ja hortaz bizi ziren. Barkatu, ari naiz gaizki iruditzen hemen ikusten dezue aztarnategi horiek, urdinez dagonak trikuarriak dira, kobazuloak, edo urdinez daudenak kobazuloak, berdez, grisez, barkatu, mena gaizki ikusten da, grisez trikuarriak, eta gorriz ja burdinarokoak. Horietako bat, adibidez, trikuarri bat hemen Azkoitiko lurretan Bergara eta Azkoitiko muga dela, Frantses Baso da, Jesus Tapiak gure Arantzadiko lankide batek egin duzizun 2019an, eta gure aroaren aurretiko 2009 urteko datazioa eman du. Ja, burdinaroa pasatuz, hau da, gure aroaren aurretiko lehenengo 1000 urtekoan, gutxi gora bera, panorama pixka bat aldatzen da edo hobeto ezagutzen dugu, herriak askoz nabariagoa dienez errazago dira aurkitzeko, eta Euskal Herrian burdinaroko gutxi gora bera 400 bat herri arresitu ditugu, ezagutzen ditugu. Gehienak hemen planoan ikusten den bezala gehienak isurialde mediterranean aurkitu dituzte, baina, azkeneko 30-40 urtetako lanen ondorioz, Bizkaian eta Gipuzkoan ezagutzen ditugu batzuk, eta Nafarroaren iparraldean hasi dira, ez daude markatuta, baina hasi dira aurkitzen edo detektatzen olako herri arresituak. Ze gertatzen da, isurialde Atlantikoan, erliebeak, vegetazioak ez du laguntzen, batzutan Arabara edo Nafarroko herriberara jun, mendi batera igo, eta bertan ikusten dira burdinaroko zeramikak. Hemen jun behar dugu, eta zuloak egin, holako zeramikak edo aztarnak aurkitzeko, ikusten dira aterrazamenduak izan litezkenak edo mendoitzak, baina materiala aurkitzeko lan asko egin behar da, eta lan asko egin dugu, nik behintzat Gipuzkoan zulo asko egin ditugu horren bila, baina zaila da horien aurkitzea. Garai honetan, esaten nuen herriak nabariagoak diela, ezaugarri komunak dituzte, adibidez, herri nagusiek behintzat, sakabanatuta egongo zen ere, bizitoki sakabanatuta egongo zen, baina ezaugarrik nagusiena da herri arresituak diela. Hau da, normalean mendi altuak aukeratzen zituzten bizitzeko, kontrol estrategiko handia zeukatena, hau da, baiaran edo bere inguruetako zonalden kontrola handia ikusten zen bertatik, babes naturala zeukan mendi horrek, eta horrez gain, babes natural hori indartzen zuten edo sendotzen zuten harresiekin, babes artifizialekin, horregatik nabariagoak dira. Garai horretan, leno metalurgian adibidez, baldin bat ezagutzen zuten kobrea eta gero brontzea, azkeneko 1000 urtekoaren zehar burdina ezagutu zuten, eta burdina lantzen hasi ziren, eta hainbat aldaketa, horrekin hainbat aldaketa ere eman ziren, adibidez Tornuzko, gero Antzokako beto gehiago azalduko du muinu handiko ikerketarekin, baina ezaugarri nagusi bezala burdina, Tornuzko zeramika, orduan hartzen dira Tornuzko zeramika erabiltzen, leheno eskuz egiten ziren zeramikak, eta esan dezakegu baita igual errota zirkularrak, garia edo zerealak ehotzeko leheno ziren olako harriak, errekarriak, eta orain ja
rotazioko errota txikiak, harri errotak. Horiek dira gutxi gora bera ezaugarri nagusienak. Gipuzkoan gaur egun 10 bat herri harresitu ezagutzen ditugu. Gehienak, hemen ikusten dien bezala gehienak bailaretan lerrokatuta daude. Horrek ere ematen digu pista bat, ari dira bideen kontrola zehatzen, ez? Baina azkeneko urtetan, bailaretan, adibidez Oria bailaran badaude 4, Deba bailaran 2, Urolan bat, 7. dagona Muñondi, gehiago ongo dira, baina zaila da aurkitzea. Baina azkeneko urtetan bailaretatik kanpo ere aurkitu india beste batzuk, adibidez Hernialdean, bailaren arteko komunikazio bideak kontrolatzeko segurazki beste 2 aurkitu dira, azkena gaina duela urte batzuk, Belaku, Beizaman dago, Belaku du izena, eta Antzieta taldeko Javier Maizek aurkitu zuen. Pixkanaka mapa hori doaz osatzen doa, zaila, baina badijoa. Hemen leheno aipatu ditudan ezaugarriak garbi ikusten dira Kastejon herri harresituan, Araban dagona, nabari zen, oso mendi altua da, bailaran ondo kokatuta eta ondo kontrolatzen du, baina horrez gain hainbat aterrazamendu artifizial eta harresi egin dituzte hobeto babesteko. Badaude salbuespen batzuk, adibidez La Hoya, ez dakite nahiko ezaguna da eta segurazki zuetako asko junda ikustea. La Hoya, nahiz eta ematen du altueran dago eraiki zuten hasieran zonalde lauan. Ez egoen tel moduko bat egin da gaur egun. Baina, nahiz eta zonalde lauan egon, Kantabriako mendizerrako bide nagusi bat kontrolatzen da bertatik. Aukeratu zuten, ez egoen babes naturala handirik, baina toki hori aukeratu zuten beraientzat garrantzia handia zukalako. Eta horrez gain, herri osoa harresi batez inguratu zuten babes gehiago, babes amateko. Esan dezakegu Euskal Herriko lehenengo hiria dela, area jun eta etxeak etzaldetan antolatuta daude, kaleak daude, espaloiak daude, hiritar erretikula bat ia dakar. Bizien mundua gutxi gora bera gainetik ikusi dugu, baina hildakoen mundua ere Burdinaroan aldatzen da. Sinismenetan eta errituetan ikusten da aldaketa handia, ze aurreko garaietan megalito leheno ikusi ditugun Trikuharrietan hildakoak lurperatzen bazuten, orain hildakoak erraustu egiten dute eta ostilamenduarekin batera, eta lurperatuko dituzte errautzak eta ostilamendua. Horretarako tipologia desberdinak erabiltzen dituzte, batzutan errautzak zulo batean daude, sartuta, beste gabe, beste batzutan zeramika ontzi batean, beste batzutan hemen ikusten den bezala zista moduko hilkutzak edo eraikitzen dituzte, edo tumulo modukoak, tipologia desberdinak baina errito bera. Eta baita aldatzen da kokalekua. Leheno ikusi ditugu megalitoak daudela mendizerretan eta mendilepoetan, orain normalean daude herrien inguruetan, herritik ikusten da. Adibidez hau Pinuelaz La Hoyatik ikusten da, Nafarroako Kastillo Eierria Kastejonen azpian dago, bere oinean, eta aldatzen dijoaz bai errituak eta bai sinesmenak. Hemen Gipuzkoan hasita eta Pirineotan badakagu beste fenomeno bat, Burdinaroan bertan, baina beste fenomeno paralelo bat. Arrespil edo mairu garatzena. Gutxi bera hasten da Gipuzkoako Leitzaran baiaran, eta Pirineo mendizerra gora dijoa, eta gutxi momentuz Andorraraino aurkitu dituzte olako enterramentuak. Dia harriz egindako zirkuluak, megalitoak ere badira, baina ez dira Trikuharriak, dira
zirkulo batzuk, harriz egindako zirkulo batzuk, eta erritua da errausketarena. Errausketak, errautzak lurperatzen zituzten normalean arrezpilaren erdian, batzutan zista bat ere ikitzen zuten, ontzi batean, edo horrela. Fenomeno mugatua da, orain momentu zea Pirineoetan mugatuta dago, nahiz eta azkeneko urtetan Munibe taldeak, Joxean Mujikarekin bateak, aurkikuntza oso interesgarriak egin ditu Aralarren, ze orain arte ez genitun ezagutzen nolako arrezpilak edo mairu baratzak zonalde horretatik kanpo, eta orain Aralarren ari dira aurkitzen. Baita induzi ere, induzi dituzte batzuk, behazkin eta ondarretalakoak, eta oso ikerketa aurrera egiteko oso emaitza honak aurkitu dituzte, adibidez, beti izan da olako errausketa errituak eta aldaketak Katalunian aldetik sartu ziren kontinentetik, baina haiei esker lortutako datazioek esaten digute ez Kataluniatik bakarrik, baizik eta Pirineoren beste aldetik, mendebaldetik ere sartu dira, datazioak uste dut gure aroaren aurretiko 1200 urtekoa dira, azken brontzekoak, nahiko zarrak dira, errituak sartu ziren garai berberakoak, horrek zientzian eta ikerketan nola dijoa, pizka bat emango digu aldatzeko, normalean Burdinaroko aldaketa hauek edo nobedade hauek beti izan dugu Ebro baiaratik datozela, baina adibidez errausketa erritua leheno hasi zen Pirineotan eta gero Ebro baiaran, beste datu batzuk berriak dira, baina beste datu batzuk esateko denak elkarlanean gabiltzala. Muinoan dira bueltatuz, hasiera esan dudan bezala, 1985 urtean aurkitu genuen, hurrengo urtetan 1988an eta 2000 urtean hainbat zundaketa egin genituen aztarnategiaren garrantzia ezagutzeko, sekuentzia estratigrafikoa ezagutzeko, eta baita harresiaren egiturak nolakoak ziren ikusteko. Baina proiektu nagusiena 2006an hasi ginen. Honetan, gaur egun arte proiektu berberarekin gaude, 2006an hasitakoa, eta proiektu integral bat zan, ezen bakarrik ikerketa arkeologikoa garatzeko, baizik eta 3 ardatz nagusi zituen. Alde batetikan babesa, aztarnategiaren babesa, aurkitu genunean, hainbat istilu egon ziren eta kontrolik gabeko pistak ireki ziren bertan, orduan erabaki zen lur saio horiek esku publikoetan hobeto babestuko ziela, eta 2006an edo 2007an udalek, Azpeitiko eta Azkoitiko udalek erosi zuten Eusko Jaurlaritzako diru laguntza batekin, hobeto babesteko. Babesa, ikerketa eta zabaltzea. Proiektu honetan, esan dugu, udalek hasieratik sinetsi zuten proiektu hau, ez bakarrik ikerketa, baizik eta osorik egin behar zela, eta hasieratik sinetsi zuten horretan, eta oraindik hortan daude. Baita iraurgi lantzen, orain beste izen bat dakaz da izobatzen, berritzen, nire garaian iraurgi lantzen zen, eta garai hartako kudeatzailea Jesus Agirrek ni asko eskertzen dio, ze izan zen gure proiektuan sinetsi eta sustatu zuen lehena, hau esan zuen, hau egingarria da eta merezi du egitea, eta horri esket, udalen sustapeni esker eta horri esket, hemen gaude, olako emaitzekin. Hainbat helburu bete ditugu, 2006an hasi eta gaur 2024an, urte batzuk pasadia, arkeologia poliki dihoaz, diru laguntza txikia dira, baina poliki hainbat helburu eta urratze
bete ditugu, ez? Hasieran esan dudan bezala, lurrak erosi ziren, gero kontrol arkeologikoaren bidez pinuak moztu ziren, eta urtero udalek udalak arduratzen dira zehazaziak eta belarrak mozteaz, ez? Aztarnategia berbezala konserbatzeko. Zabalkuntzan berriz, edakuntzan, aurrepauso xumeak eman ditugu, gure helburu nagusia edo azkeneko helburua izango, edo nahia behintzat da, aztarnategi hori musealizatzea. Poliki jungara triptikoak egiten, unitate didaktikoak egiten ikastetxetan, erakusketa bat montatu genuen, urteroko indusketara ikusteko bizitak, panelak ere jarri ditugu, eta nire ustez behintzat zer lortu dugu, ni hemen hasi nintzenean 1988, 2000 urtean honea etortzen ginen, inork ez zuen ezagutzen aztarnategi hori, ezen ezaguna, gaina Muino Handi izen berria da, ez dakit nondikan hori, egun batean zurekin itzein berdez, ez dakit nondikan atea zen izen hori, eta hori, inork ez zuen ezagutzen garai horretan, baina gaur egun, eta batez ere pandemia eta gero, ia herriko paseoa bihurtu da, ez? Eta ia denek ez, baina jende askok ezagutzen du Muino Handi, aztarnategia eta bertan egiten dugun lana. Eta, hirugarren ardatza da ikerketa eta hori Antzokak azalduko dizu hobeto. Eskerrik asko. A ber, jarri nahi bauzu. Hola, hobeto ikusiko duzue. A ber, ondo entzuten duzu erdik? Nik ez dakit guztiok ezagutzen duzuen aztarnategia, ustu baietz, ezta? Hitzaldiaren atal honetan nik azalduko dizkizuet funtsean pare bat gauza. Ikerketa nola antolatu dugun. Eta gero ikerketa horretatik zer ondorioztatu dugun. Orduan, ezer baino lehen, bada puntu bat orain arte aipatu ez dena, eta bada finantzazioaren oso garrantzitsua da. Ikerketa proiektu hau gauzatu ahal izateko, oinarrian dago Azkoitiko udalak eta Azpeitiko udalak elkarlanean lortutako akordio bat, finantzaziorako. Beraz, zuen diruarekin ari gara lanean, jakin dezazuen. Ezinbesteko izan da, horrelako akordio bat gabe, horrelako proiektu bat ezin dalako gauzatu. Gipuzkoako Foru Aldundiak ere dirua ematen du, baina oinarrian akordio hori dago. Eta udalek jartzen dute dirua, zuen dirua, jakin dezazuen. Oso herri arrezito handia da. Orduan, hasieratik planteatu zen epe luzerako ikerketa proiektu bat bezala. Karo horre planifikazio bat ekartzen du. Eta orduan, hori bi puntutan bereizten dugu. Batetik zeintzuk diren helburuak. Eta gero helburu horiek nola osatuko ditugu. Orduan, lehenbiziko galdera nahiko sinpleak dira, guk zer jakin nahi dugu horrelako toki batetik, ezta? Behar bezala ezagutzeko. Jakin nahi genuen, adibidez, noiz sortu zen, zen nolako garapena izan zuen, eta gero sakonean pizkat ezagutu, ezta? Egiturak zeintzuk diren, harresia nolakoa den, etxe bizitzak dauden edo ez, eta nolakoak diren, eta horiekin batera bertan dauden materialak. Horre guztiak dira datuak, informazioa. Eta horiek hartuta guk nolabait neurri baten barruan ere diskurso historiko bat egituratu aldugu. Eta horrekin azaldu aldugu, bertan bizi zen jendea, zen nola bizi zen, zer egin zuen eta zer gertatu zenan. Askotan, induzketan bertan gaudenean eta bizita gidatuak egiten ditugunean, nik ez dakit beti oso ondo ulertzen den zer egiten dugun eta nola antolatzen dugun aztarnategian bertan. Karo, Muino Handi 6 hektarea pasatxo ditu. Esan bezala oso handia da. Orduan, hasieratik egin genuena izan zen. Esfortzuak bildu bi induzketa eremu desberdinetan. Bakoitzak izango zituena helburu desberdinak. Bat izan zen sarbidea. Hau da, herri harrezitua denez, defensa sistema ezagutzea ezinbestekoa da. Eta horren barruan ere, sarbidea dago, oso gauza berezia da Muino Handin dagoena. Bigarren induzketa eremu bat zabaldu zen. Eta bertan, asko hobetu ikusten dira, bai harresia, baino baita ere harresiaren atzean dagoen terrazamendua eta bertan dauden etxe bizitzak.
Horrela antolatzen dugu ikerketa lana tokian bertan. Urterekin ere bestelako behar izan batzuk ikusi izan ditugu. Ebakidura batzuk egin behar direla eta bestelako lanak egin behar direla. Aurrea. Bai. Orduan, erreferentzi bezala hartuta, hementxe daukazu, emunan diren planoa. Bertan egon bazarete oso erraza da bata eta bestea bereizten. Induzketa eremurik handiena hori da bigarrena. Horrek hartzen du harresia eta fijatzen baldin bazarete terrazamendu zabala dago. Claro, honek logika bati jarraitzen dio, hau da. Oso malkartsua den toki batean bizi behar baldin bazara, nolabait tokia egokitu behar duzu bizitzeko. Eta hori ze izan zen egin zutena. Ezinbestekoa da defensarako harresi bat altxatzea. Eta orduan behar izan biak aldi berean egin zituzten. Terrazamendu bat egin zuten eta terrazamendu horri eusteko harresi altxatu zuten. Bien artean ezinbestekoena da harresia. Garai hauek oso komplikatuak dira. Eta babesa ezinbestekoa da. Horrek bermatu behar du komunidadearen biziraupena. Ba, horrengo mesedez. Ba. Hasieratik lanak bildu ziren herri harresituaren sarbidean. Edozein gotorleku bizitatu baldin baduzue, fijatuko zineten guztiek komunean zenbait elementu dauzkatela. Edozein motatakoak izan daitezke, baina punturik ahulenak normalian sarbideak izaten dira. Horiek nola defendatzen diren, horien babesa nola egiten den, neurri batean laguntzen digu ere ulertzen defensa sistema osoa zen nola egituratzen den. Kasu konkretu honetan egin zuten izan zen bidorre altxatu eta horiekin helburu desberdinak lortu. Baina bat izan zen sarbidea oso ondo kontrolatzea eta bapatiko erasoak saihestea. Oso gauza berezia da, ez dago beste inon. Esbiaiak, fortifikazioak, bestelako elementu batzuk ezagutzen ditugu burdin arorako. Baina bidorre, sarbide bat, babesten, ez dago beste inon. Horra. Perspektibako argazkia daukazue. Imaginatu behar duzuena da, sarbidea egiten dela beko partetik, eta bidorre horien artean, bi tontortxo horien artean pasatzen dela. 2000 urte baino gehiagoren bueltan, geratzen zaiguna. Munandi bizitatzen baldin baduzue gauza bat ikusiko duzue. Oraindik ere bi tontortxo horiek ikusten direla. Horiek markatzen dituzte dorreak. Baina oso kuriosoa da, ze 2000 urte igarota oraindik ere gutxienez egitura horren zati bat zutik mantentzen da. Beraz, neko gauza kuriosoa da, oso ondo eginda dago. Logikoa denez, guztia ez dago zutik, ezinezkoa da. Baina lan da guztiz ere, defensarako sistema guztiak oso ondo kontrolatzen zituzten. Eta hau da horren adierazgarria. Ez viajea sortzen du, eta sarrera babesten du. Enrique Lekuona zenak, bere momentuan egin zuen irudi hau, ezta? Momentuan egin zuen, tokian bertan, hainbat urtetan laguntzen egon izan zen Munandin. Duela urte batzu, utzi gintuen eta, gutxienez berak proiektu honetarako irudi hau ikutsi zizkigun. Proiektu honetatik hainbat pertsona pasatu izan dira, eta hainbat pertsonen laguntza jaso izan dugu. Soniak aipatu dizkizue batzuk, nik oraingo honetan ere, Enrique Lekuona aipatuko dizuet. Modu berean, herri honetako eta Azpeitiko jende asko ere lagundu izan digu askotan. Batzuetan informazio ematen digute, lanera etortzen dira, batzuetan gauza txikitxoak izaten dira, baina gauza horiek guztia lagungarriak izaten dira, ezta? Edo ikusi du zerbait ez dakinon. Kasu konkretu honetan, hementxe daukagu. Neurri handi batean laguntzen digu ulertzen sarbide sistema horiek zen nola funtzionatzen zuten, ezta? Askotan oso zaila izaten da tokira hurbiltzen zarela eta harri multzoa ikusten duzula buruan irudikatzen zen nolakoak izango ziren bere momentuan egitura horiek. Baina oso garrantzitsuak dira. Gauza horiek dira komunitate baten, esan bezala, biziraupena bermatzen dutenak. Horregatik jartzen da horren besteko esfortzua, denbora, eta garaitan dirua izango zen edo ez. Horiek diseinatzen, altxatzen eta mantentzen.
Baina garrantzitsua da beste gauza bat esaten digulako. Ezinezkoa delako komunitate bat bizirautea oso epe luzean antolakuntza ez baldin badago. Horrelako egitura bat diseinatzeko ere ezagutzak izan behar dira. Edo gutxienez oinarrizko ingeniaritza ezagutu behar da. Bueno, egoteak berak adierazten diguna da, momentu horretan bizi zen jendeak ezagutza horiek bazituela. Antolatzeko ahalmena zeukala, eta topografia, ingeniaritza ezagutzak zituela, eta baita materialak zenolako ezaugarria zituzten, eta zenola kudeatu, tratatu edo manejatu. Atzera denboran egiten dugula, batzuetan irudikatzen ditugu gure arbasoak, orokorrean esan da, batzuek irudikatzen dituzte basati hutsak bezala, beste batzuk ez jakin hutsak bezala, baina, bueno, nik argi eta garbi esaten dizuedana da, hori ez dela horrela. Beraz, ideia hori burutik kendu. Agian ez dira gu bezalakoak izango, ez dute internet izango, baina ez ziren ez jakinak. Hainbat gauza jakin behar izaten zituzten aurrera egiteko. Hor dago adibide bat. Aurrera. Egiturak oraindik ere mantentzen dira. Guztia ez dago zutik, baino mantentzen dira. Saiatu izan gara modua bilatzen. Egitura egonkortzeko, musealizatzeko, oraindik ez dut lortu. Ni etengabean saiatzen naiz, astu nahi izaten naiz, ez dut lortu oraindik, baina bueno, buruan daukat helburu hori. Nire ustez, atali garrantzitsuenetako bat da. Besteak beste horregatik, egiturak oraindik ere mantentzen direlako. Aurre. Vale. Perspektiba honetan ikusten duzue bigarren induzketa eremua. Mundu handira sartzen zaretenean hori izaten da atalik handiena. Perspektiba hau bakarrik jarri dizuet, zuek ikus dezazuen honakoa. Harresia hor ikusten duzue. Bada induzketa eremuan dagoen marratxo hori. Hori da atali garrantzitsuena. Hori da mota honetako herrien ezaugarririk garrantzitsuena, gotortuta daude. Bizi izan zituzten garaien adierazgarria da. Hauek gudarien gizarteak izaten dira. Eta hori ez da kasualidade hutsa. Momentu honetan, bueno, garai horretako gizarteak horrelakoak direlako, koherentea da bere momentuarekin. Denborarekin, populazioak lurraldeetara finkatzen dira, lurraldeak kontrolatu behar dituzte. Euren artean batzuetan lehiak sortzen dira, baina batzuetan lurralde horiek kontrolatu, egonkortu eta ustiatzen dituzte. Baina landa guztiz ere, beranduago Erdi Aroan gertatuko zen bezala, momentu ezegonkorrak izaten dira. Horrek ez du esan nahi etengabean bizi ziren iguda batean, hori ez da horrela. Ez da hori gertatzen. Baina bai eure bizitzaren parte dela, eta guztiok argi daukate euren komunitatea babestu behar dutela eta ezbeharrak gerta zitezkela. Eta hori iraunkorra da hainbat belaunaldietan. Horregatik bizi dira horrelako tokietan, tontor batean, eta ez baiaran bertan. Eta horregatik defendatu behar dituzte komunitateak. Aurre. Bara. Hemen ikusten duzue perspektiba honekin kontrastea. Gaur eguneko askoitia, eta duela 2000 urte baino gehiagoko herri harresitua. Tokia aukeratzen denean, esan bezala ez da kasualidadea. Duela 2000 urte, 2000 urte, oso garai desberdinak dira. Tontor batean bizitza oso ezerosoa da. Euri, lurra, haizea, guztiz ezerosoa da. Askoz ezerosoago bizizarete gaur egun hementxe, baiaran bertan. Ezinbesteko aukera da. Eta horre laguntzen digu ulertzen ze nola antolatzen ziren. Aurre. Proiektua denboran aurrera joan ala, behar izan gehiago ikusi izan ditugu. Harresia hobeto ikertu ahal izateko, bi ebakidura aprobetxatu genituen. Munandira sartzen zaretenean, pista nagusitik, tontorrera dijoan pista horretan, bueno, ezin genuen egin zen ondo konserbaturiko harresi zati bat moztu. Konservazio arazoak ematen ditu. Beraz, planteatu genuena zen, bueno, bere momentuan pista bat zabaldu zutela tontorrera joateko edo pinudia kudeatzeko, zoritxarrez harresia moztu zen momentu horretan, baina, bueno, ja, kaltea eginda dagoela, ba, bueno,
gutxienez aprobetxatuko dugu. Eta ebakidura horiek garbitu genituen. Badago beste bigarren atal bat kaltetuta dagoena. Ezkerretik, fijaten baldin bazarete, pista bat muturrera joaten da. Horrek ere txikitu zuen harresia beste puntu konkretu batean, atal zabal batean, 1 metrotakoa. Horretan egin dugu bigarren ebakidura bat garbitu. Jakin nahi genuena zen gauza simple bat. Harresia nola eginda dago. Informazio bat geneukan, sarbidean ikusitakoa, eta bigarren induzketa eremuan ikusitakoa. Baina oinarriak ere ikusi nahi genituen. Eta saiatu nahi ginen ateratzen laginen bat, datazioaren bat egin ahal izateko. Hori prest daukagu eta bidali behar dugu datazio egitera. Besteak beste ikusi izan duguna da. Harresia gutxienez oinarrizko planteamendua koherentea da. Eta denak aditzera ematen du, komunitate hori, toki hori, finkatzeko aukeratu zutenean, hasieratik planifikatu zuela horrela. Mantenu lanak izan ditu, gutxienez, 4 bat mendetan zehar gutxi gora bera, herri harresitu hau bizirik iraun zuen. Martxan egon zen. Eta denbora horretan logikoa denez, harresi batek mantenu lanak behar izaten ditu. Detaila oso garrantzitsua da. Horrek adierazten duelako antolamendua dagoela. Mantenu lanak baldin badaude, norbait egon behar da horren atzean horiek egiteko. Eta gauza horiek komunitatean bertan antolatu behar dira. Urte batetik bestera, elurteak, izozteak, euria, eraso bat, bate jakin, egitura kaltetzen ditu. Norbaitek erabaki behar du, hori konpondu behar dela, eta norbaitek egin behar du. Lan horiek egiten ziren. Beraz, berriro ere, daturi garrantzitsuena da antolakuntza dagoela horren atzean. Aurrea. Ikerketa proiektuaren barruan, katak egiten ditugu. Induzketa eremuetatik ateratzen dugu informazio hori gehiena, baina landa guztiz ere inguruneak arakatu behar izaten ditugu. Bi helburu edo bi galdera daude hortik, bi nagusi. Bata da hilerriarena. Urtero bilatzen dugu, ez dago modurik, nik ez dut aurkitu. Zuloak egin ditugu magal guzti, eta nik ez dakizen bat egin ditugun. Osea, toki guztietan, ez dut asmatu oraindik. Baina, bueno, hor non baita egongo da eta topatuko dugu. Hau insistitzea da. Baina baita ezagutu nahi dugu zer dagoen barruan. Ezta? Eta baita kanpoaldean. Munaundi aztarnategi bezala ezagutzen dugu, baina beti ere hori da jarraian azalduko dizuedana. Ulertu behar duzue testuinguru zabalago batean. Ez da bakarrik herrian bertan dagoena. Kanpoaldeari ere begiratu behar zaio. Beraz, barruan katak egiten ditugunean, jakin nahi dugu. Etxe bizitza gehiago dauden, terrazamenduak dauden, edota zein nolako aztarnak dauden, han hemenka sakabanatuta. Zergatik 6 hektarea direlako. Orduan, azaleko informazioa eskastzu egiten zaigu, eta sakondu behar dugu. Kanpoaldean ere katak egiten ditugu, hori proiektuaren arabera eta urtearen arabera, gehiago gutxiago bai ez, urte bakoitzaren programazioaren arabera. Eta saiatzen gara ere konprobatzen herri harresituaren kanpoaldean, hurbil, hilerria dagoen, bestelako egiturak dauden, eta bar. Herritik kanpo gutxienez jakin badakigu bide bat dagoela. Fijatzen baldin bazarete, harresiaren azpitik, metro batzuk aurrerago, segurueni jatorrian diseinatutako bide bat dago. Horrek sarbidea ematen dio herriari, sarbidea eta irteera. Oso gauza kuriosa da, oso toki gutxitan ikusten da hori. Jatorrizko diseinutik, besteak beste bide bat diseinatzea. Eta oso erabilgarria da. Herri harresitura hurbildu beharko zen edozeini markatzen diolako ze bide jarraitu behar duen. Defensa aktiboa egiteko ezinbesteko tresna da. Bueno, esan bezala, zenbait bitxikeri ditu honek. Aurra. Bueno. Berriro, ezin dugu ulertu aztarnategia isolatutako herri harresitu bat bezala.
Beraz, bizitaldi gidatuak ere egiten ditugunean, Munandin bertan, ni saiatzen naiz indarra jartzen puntu horretan. Eta kanpoaldera ere begiratu behar duzue. Perspektiba honekin, zenbait gauza ikusten dituzue. Baiara osoa ez da ikusten. Baina Munandi argi eta garbi begira dago baiararen atal honetara. Azkoitira eta Azpeitira. Zergatik? Bueno, begira, hasteko. Baiararen tokirik emankorrena edo ekonomikoki interesgarriena seguruenik hori izango zelako. Baina puntu horrek ezaugarri desberdinak biltzen ditu. Adibidez, baiara honetara sartzeko bi sarbide nagusi daude. Bata hementxe daukazue. Bestea zestora eramaten gaituena. Beraz, Munondik ez du zuzenean kontrolatzen sarbide bakoitza, baino erdian dago. Eta bisualki bai, ikusiz guztia kontrolatzen du. Kontrara ere, Azkarate mendatetik sartzen zaretela, edo zestotik ona zatozela, fijatzen baldin bazarete begirada pizkat altxatuta Munondi ikusi ahal duzue. Eta hori ere bada markadore bat lurraldean bertan. Ona sartuko zen edozeinek ikusiko zuelako baiara horrek jabea zeukala. Beraz, kokapena ere erreferente bata baiararen nolabait esan da paisaian. Baina ezinbestekoa da ulertzea honakoa. Munondi lotu behar duzuela inguruan dituen baliabide guztiekin. Zuen herriaren perspektiba bat. Hau ja ezagutzen duzue. Baina fijatu gauza batean. Oraintxe bertan Azkoitiak okupatzen dituen lurrak zapalagoak dira. Baratsak daude, hobeto komunikatuta dago, ibaia hor dago, ura dago, eta bar. Eta aurrez aurre, mendiak dituzue. Burdinaroan seguruenik larre horiek ustiatzen zituztela. Eta injustu ere, hori da Munandik kontrolatzen duen lurraldea. Hau da, seguruenik Munanditik bertatik ikusten den lurralde hori dela kontrolatzen duena. Horrek osatzen du bere oinarri ekonomikoa. Hau da, herria ez dago isolatuta. Pentsatu behar duzue, lurralde bat kontrolatu behar duela. Eta lurralde horrek dituen baliabide ekonomiko guztiak. Izarretxek baditu baliabideak. Larreak ditu, basoak ditu. Bueno, nekazaritzarako eta abeltzaintzarako lurrak ere behar dira. Basoak ere beharrezkoak dira. Beraz, eskema zabal batean, herri harresitua dago erdigunean, baina lurralde horren erdigunean ulertu behar dugu. Beti suposatu izan dugu, baiararen okupazioa ezala mugatzen Munaundira. Munaundi izango litzateke komunitate baten erdigunea. Beti suposatu izan dugu, seguruenik, hor nonbait sakabanatuta etxaldeak egon beharko liratekela. Jakin badakigu, jendea Munaunditik kanpo ere mugitzen dela. Altamiran bertan, hor, etxe bizitzak eraiki baino lehen, Burdinaroko aztarnategia agertu zen, seguruenik burdinaren ustiapenarekin lotutako aztarnategia. Txalintzon bertan ere aztarnak topatu izan dira. Katak egin ziren bere momentuan, eta Burdinaroko zenbait aztarna eman zituen. Ez du ematen puntu hori gotortuta dagoenik, baina pista bat ematen digu gutxienez jakiteko, herri harresitu horretatik kanpo ere, lurraldea okupatuta dagoela. Kontua da, okupazio eredu hori pizkat desberdina izan beharko litzatekela. Ezin dugu esan baserriak zirenik. Baina agian bai etxaldeak. Eta edozein kasutan, eta edonola, Munandi bezalako herri harresitu batean bizi den jendea ez da bertan geratzen. Mugitzen da. Derrigorrean mugitu behar da. Ganaduak eraman behar dira larretara, lurretara joan behar da jendea nekazaritzan, baratzera joan behar dira, eize egitera joan behar dira, arrantzan egitera.
edo burdina lortzera. Burdinaren lantzea egiaztatuta daukagulako adibidez Munaundin bertan. Beraz, hor nonbait, burdin betaren bat mea dagoela eta hori ustiatzen dute. Esan bezala gudarien gizarteak dira. Lantza punta bat agertu da, piezatxoen bat gehiago ere agertu da, ez da oso normala armamentua agertzea, ze gauza hori birziklatzen dira, berrerabiltzen dira. Baina, nolabait gizarte eredua zen nolakoa zen adierazteko, esan behar dugu ezaugarri orokorra hori dela. Ez gara nahaztu behar honekin, hau da, horrek ez du esanek guztiak gudariak direnik. Eredua ez da hori, hau da, nekazariak dira, abeltzainak dira, esan edut, merkatariak izango ziren, hola gizonak, hola ulertuta garaiko hola gizon bezala, ezta? Hau da, burdina landuko zuen pertsona baten modura. Pertsona batek rol desberdinak betetzen ditu. Hau ez da erdi aroko gizarte bat. Estamentu desberdinetan banatuta. Pertsona batek bete zitzaken rol desberdinak. Izan ziteken batzuetan abeltzaina, beste batzuetan nekazaria, izan ziteken aita, osaba, semea edo dena delakoa. Rol desberdinak betetzen dira. Aurrera. Eguneroko bizitzari buruzko informazioa bilatzen genuen. Besteak beste jakiteko nola bizi ziren eta zertara dedikatzen ziren. Pizkat ideia egiteko erreferentzi bat, etxe bizitzak seguruenik, edo gutxienez Munaundin konserbatuta daukaguna, pizkat txikiagoa da. Baina, bueno, eguneroko bizitza bertan egiten zen. Aurre, momentu batean. Munaundin agertutako piezen artean, bueno, bitxikeri bat agertu zitzaigun. Eta bada zeramika ontzi hori. Hori 2015ean agertu zen eta injustu ere etxe bizitza baten zoruan. Dakiguna da, jende honek egin zuena izan zen, zeramika ontzia, zoruan zulo bat egin eta zeramika ontzi hori sartu. Seguruenik ematen du, bertan janaria biltegiratuta zegoen eta gian lurrean sartuta hobeto konserbatuko zela. Horren ikerketa egin genuen. Iaz aurkeztu genuen kongresu batean. Eta jakin izan duguna da. Bertan konserbatu izan zirela zenbait lipido. Hori, errealitatera bihurtuta edo lako forma ulergarriago batera bihurtuta, janaria zeukaten gordeta. Seguruenik ugaztun baten haragiarekin egindako plateraren bat edo janariren bat. Ugaztun esaten dugu ez dakigulako zer zen, hauntza, behia, ardia, ez dakigu. Ez dakigu, baina haragia zeukan, eta bertan gordeta zeukaten janaria. Logikoa denez, etxe bizitza batean dagoena. Oso kuriosa da, ze ia osorik topatu genuen. Justo zatitxo batzu falta zaizkio hor Espainian. Baina hortik aparte, forma osori dago. Oso kuriosa da ere forma konkretu horiek, eskuz egindako zeramika dira, eta adibidez, Araban ere, Laoian esaterako paraleloak ditu. Beraz, nolabait estandar baten barruan sartzen dira. Nahiko ohiko formak izaten dira. Gaur egun guk platerak erabiltzen ditugun bezala, zapala, zer, momentu horretan ere estandar batzuk ere egoten dira. Agian pizkat sinpleagoak, arruntagoak, baina egon badaude. Material desberdinak topatu ditugu. Hor ikusten duzue zeramika ontzia, errotarria ere ikusten duzue. Errotarri hori nahiko osorik agertu zen. Interesgarria da, oraintxe bertan interesatzen zaizkigun datua kontuan hartuta, esaten digulako garagarra edo antxerako zerbait ehotzen zutelako bertan. Eta hori seguruenik hor inguruan landatuko zutela. Nekazaritza estensiboa ez dago hemen. Gaur egun ere ez dago. Hor lursail zabaletan.
baina bizitza tradizionalean, beste zenbaitetan, bertoko aititekin, amamekin, baserritarrekin hitz egin da, nigo gogoratzen dut, behin baino gehiagotan hori galdetu izan diedala, eta esaten zidaten bai, garia eta garagarra landatzen zela. Ez halako kopuru oso handitan, baina baserrietan oso normala zela lur zati bat gutxienez garitarako ustea. Bueno, momentu honetan hori badaukate. Eta edozein kasutan, mota horretako errotek balio dute ale horiek ehotzeko. Esan bezala, garia, garagarra, ez dakigu zehazki. Edo zein espezie zehatz. Baina, bueno, hori nekazaritzarekin lotuta dago. Horregatik nik azalpenak ematen ditudanean, segurtasunez esan dezaket nekazaritzara ere dedikatzen direla. Alboan dagoen beste pieza hori. Zatituta agertu zen. Bueno, disko bat da. Vale. Berregite bat ikusten duzue hor, eta, bueno, ja, diskoaren forma osoa ikusita, vale, iruteko balio du. Hori lehen, nik seguru nago hemen ere baserrietan ere egiten zela, ezta? Normalean, ardien artillarekin, badakizue, ilea mozten zitzaiela, etxean egiten ziren gauza horiek ziren, ezta? Ardiaren ile hartu, prestatu, iruten zen, eta lortutako ari horiekin, jertzea, galtzerdiak, edo beharrezkoak ziren gauzak egiten ziren. Horretarako balio du. Baina hori erabiltzen da, adibidez, artilea dagoenean. Horregatik badakigu ere, abeltzaintzara dedikatzen direla. Eta normalean artilea lortzeko ardiak. Hauntzekin, nik edakit ateratzen den, normalean ardietatik ateratzen da. Horregatik dakigu, abeltzaintzara dedikatzen direla. Ardiek premia berezkoak dituzte. Eta lehen garaitan, inguruko larreetara eramaten ziren bezala, Burdinaroan ere seguruenik hori egiten zutela. Urtearen momentu konkretu batzuetan, ardiak mugitu behar izaten dituzu. Nik ez dakit izarraitzera edo nora, baina seguruenik ez oso urrun. Ez hemen ingurune honetan, bueno, erabilgarriak izan zitezken, larreak izan da. Beraz, horrek esan nahi du, herri arrezituak berak kontrolatu beharko zituela baliabide horiek, larre horiek. Beraz, ez da bakarrik herria, baizik eta inguruan dituen lurralde horiek. Auzokoarenak baldin badira, ez dituzulako zura ardiak eramango, beraz, zu kontrolatu behar dituzu. Bueno, pieza honek esaten digu gauza horiek egon badaudela, eta hor nonbait ardiren bat egon behar dela. Beraz, abeltzainak ere badira. Merkataritza. Munandiren funtzioa azaldu nahi izaten dugunean, nik indarra jartzen dut ideia konkretu batean. Komunitate osoa nik ez dut uste biziko zenik Munandin bertan. Hau da, bertan biziko zen komunitatearen zati bat. Gainerakoak lurraldea okupatu behar du. Etxaldeetan bada ere. Munandi kasu horretan, komunitate horren erdigunea izango litzateke. Zer egiten da toki horietan? Azkoitiko bizitza tradizionalari begiratu behar diozue. Zer egiten zen Azkoitin bertan? Bueno, pues, astean behin, inguretako, baserrietako jendeak euren produktuak ekartzen dituzte eta bertan saldu. Plazan bertan, ezta? Gaizki gogoratzen espaldin badut. Hori da normalian egiten zena, eta hori da logikoa dena egitea. Zergatik, Azkoiti bera ez delako bakarrik herria. Azkoiti delako herria eta inguruan dauden baserriak, lurrak eta mendiak. Hau da, horre guztiak osatzen du Azkoiti. Beraz, inguruan bizi den jende horrek, euren produktuak dituzte, eta non saltzen dituzte, merkatuan. Gauza bera. Baina, merkataritza sare zabalak egon behar ziren bai edo bai. Eta hori badakigu pieza horiei esker.
Bata, beirazko lepoale bat, oso gauza bitxia, gauza horiek ez dira hemen egiten. Fibula lehen aipatu duguna, eta brontzesko pisu bat. Brontzesko pisu hori 3 ontzatakoa da. Oso pieza kuriosoa da, nire ustez Gipuzkoako protohistorian dagoen piezarik interesgarrienetakoa. Ez dakit interesgarriena. Niretzat bai, baina egia esan ez dakit interesgarriena den, baina garrantzitsua bai, gauza desberdinak esaten dizkigulako. Gutxi gora bera, garaiaren aurreko 3. mendearen bueltan kokatu aldugu. Gutxi gora bera. Baina horrek ahalbidetzen du pisu zehatzak izatea. Fijatzen baldin bazarete 3 marratxo ditu. Eta horrek esaten du, pieza horrek 3 ontza pisatzen dituela. Hau da, jende honek neurri eta pisu estandarizatuak dituzte. Orduan, pisuetarako adibidez, libera erabiltzen dute. Garaiko libera. Guk kiloa erabiltzen dugu, garaian libera. Libera baten zatikiak dira ontzak. Kilo baten zatikiak gramoak. 3 ontza pisatzen ditu horrek. Beraz, merkataritzan aritu ahal izateko ezinbestekoa da pisu eta neurri estandarizatu batzuk izatea. Oso kuriosoa da ere, pisu horretarako paralelorik hurbilena Laoian egotea, Araban. Formaren aldetik, inogo zerikusirik ez daukana Munandirekin. Laoia oso aberatsa da, oso garatua dago, oso toki lau batean dago, oso urruti dago, baina landa guztiz ere, horrekin erlazioan dago, konpartitzen dute pisu sistema. Eta horrek esan nahi du, berdinak diren, edo zantzerakoak diren, merkataritza sari berdinetan txertatuta daudela. Eta karo, hori askotan ez dugu materialki ikusten, baina sare horiek existitzen dira. Eta horrek esan nahi du, kanpotik etorritako produktuak ere topatzen ditugula, adibidez lepoaleak. Horiek dira agian neko gauza kuriosoa. Plano hau prestatu genuen duela zenbait urte. Ni Montebernorio proiektuan nengoela. Momentu horretan estudiatu genituen beirazko lepoaleak. Eta orduan, honek islatzen ditu gutxi gora bera ikuspegi zabal batean, tradizionalki, peninsularen atalor konkretu horretan, indarrean egon ziren ibilbide nagusiak. Horrek hartzen du, Kantauri itsasoaren ekialdea, Ebro bailara, baina baita Goi-Lauta da ere. Fijaten baldin bazarete hor bidegurutze sare bat dago. Sare horiek konektatzen dute, adibidez, Galia peninsularekin, Kantauri itsasoa Ebro bailararekin. Baina baita, sare horien bidez, Kantauri itsasoa eta Goi-Lauta da. Sare horiek baliatuta, mundu handi hainbat tokirekin konektatuta dago. Horregatik aritzen dira merkataritzan. Ez bakarrik tokian, baizik eta askozaz luzeagoak diren merkataritza sare horietan. Horregatik agertzen dira lepoaleak. Kanpotik etorriak direlako. Nondik datozen zehazki ez dakigu. Garetan pentsatu zen guztiak punikoak zirela. Ideia hori aspaldian abandonatuta dagoela. Badakigu Bordeletik hurbil dagoen Lacoste herrian aglomerazio deitzen diote han bertan, ezta? Eta hori bada merkataritza hiri bat. Han ekoizten dira. Baina duela urte gutxi ikusi izan da, Cabeza del Griego herri arresituan, ez du goratzen ondo, Guadalajara edo Teruelden. Baina han ere ekoizten direla. Beraz, peninsulan bertan, tokiren batean ere ekoizten dira. Azken finean, honen guzti honen atzean dagoena oso ideia simple bata. Munandi bezalako herri arresitu bat ez dago isolatuta. Nobedadeak ezagutzen ditu, informazioa jasotzen du, eta konektatuta dago inguruan dagoen mundu horrekin. Eta beraz, bere ezaugarri orokorrak koherenteak dira momentu horretarako.
Batzuetan galdetzen dizkigute gauza hauek, ezta? Bueno, nortzu ziren bertan bizi zirenak. Nik erantzun bakarra izaten dut honetarako. Hau da, garaien aurreko 4. mendean jartzen baldin bagara, egia esan ez dakit, ez daukagu daturik, hori besterik ez. Garaiaren aurreko lehenengo mendean adibidez, edo pizkatxo lehenago, iturri historikoa kontuan hartuta, iturri historiko horiek ematen dizkiguten erreferentzia kontuan hartuta, Barduloen lurraldean gaude. Gutxienez, bertan bizi zirenak, horien arabera barduliarrak ziren. Hori da erantzun dezakedana. Vale. Oso informazio gutxi izaten dugu, Definitual izateko eta ibilbide historiko baten zehar esateko, bueno, eta horien aurretik nortzu ziren. Ez daukagu daturik. Munandin ikusten dugun erregistro arkeologikoa koherentea da, nik ez dut apurketarik ikusten. Baina aldi berean ere horrek ez dit izanik ematen. Beraz, seguruak diren datuak kontuan hartuta, garaian aurreko lehenengo mende horretan eta gian pizkatxo lehenago, bertan bizi zen jendea barduliarra zen. Askotan saiatu izan dira ikertzaile desberdinak, barduliarrena izan zen lurralde horren mugak berregiten. Gutxienez, garaiaren aurreko lehenengo mende horretan kokatzen baldin bagara, eta kontuan hartuta iturri historiko horiek esaten digutena, hortik joan daiteke asuntoa, gutxi gora bera. Gaur eguneko Gipuzkoaren gehiena hartuko luke, ez osoa gehiena hartuko luke. Oso kuriosa da, oraindik ere, hau da, gaizko goratzen ez baldin badut, 81ko mapa bat. Bere auzokideak, karieteak, izena zuzendu gabe dago hor, baina, errespetatu dut jatorrizko mapa. Baskoiak ere izango zituzten auzokide. Gaur eguneko Nafarroaren zatitxo bat, iturri historiko horien araberan ikuste hartuko lukela, zatitxo bat, justo hor mugan dagoena. Baina batez ere oso interesgarria da ikustea, nola. Momentu konkretu horretan, barduliarren lurraldea luzatzen dela, kostaldetik barrualdera, eta isurialde biak hartzen dituela. Ez dago guztiz argi, Ebro bailarara helduko zen edo ez, baina oso interesgarria da ikustean nola isurialde biak hartzen dituen. Eta horrek esan nahi duena da, ekosistema desberdinak barneratzen dutela. Baina zer egon beharko litzatekeela horretan, hau da, lurralde horretan, euren artean gutxienez antolatu ahal izateko. Batzuetan familia arteko erlazioak izaten dira, komunean daukatela arbasoren bat, ez dakigu zer den, baina behintzat iturri historikoek talde bezala ikusten dituzte. Edo gutxienez barduliarrak definitzen dituzte izen horrekin. Horien azpetik, toki bakoitzan nola deitzen ziren? Pues ez dakigu. Munandiren kasuan, zein izango zen bere jatorrizko izena? Ez dakigu. Ez daukagu informaziorik. Baina seguru nago herri honek izen bat zeukala. Askotan guk egiten ditugun gauza hauek, beti nik uste ez dakizkigula behar bezala transmititzen. Agian arkeologian bakarrik zentratzen garenean ez ditugu pertsonak ikusten, aztarna arkeologiko horien atzean daudenak ez ditugula ikusten, ezta? Oso interesgarria da niretzat eta argigarria neurri handi batean, ezta? Julio Caro Barojaren aipamen hau. Julio Caro Baroja Euskal Herriko etnografia ikerketan gaur egun jarraitzen du izaten maisu nagusienetako bat. Eta horregatik erreferentea izaten jarraitzen du. Berak esan zuen. Hor barkatu gazteleraz dago, baina jatorrizko aipamena jasoko dugu dagoen bezala. No hay que decir como muchos, los antiguos como nosotros hacían tal cosa o tal otra, sino nosotros, como los antiguos, hacemos esto o aquello.
Hor, arbaso batzuk izaten ditugulako, agian ez dakizkigu zeintzuk izan ziren euren izenak, agian ez dakizkigu identifikatzen. Baina arbaso hurbilak izaten ditugu. Eta gu horretatik gatoz. Azkoitiren kasuan, bueno, 700 urte bete behar dira, ezta? Oraintxe bertan. Baina baiara honen bizitzan, ikusi izan duzuenez, okupazioa luzeagoa da denboran. Beti ez da modu berean egin. Momentu batzuetan, aztarne topatu izan ditugu, mendien tontorretan, larrea kontrolatzen, sakabanatuta. Momenturi zaharrenetarako, herriak ez dakigu ze nolakoak izango ziren, askotan aldi baterakoak edo izango ziren. Baina oraintxe bertan gauza bat argi eta garbi badakigu. Munaundi dela herri egonkor bat, finkoa. Gutxi gora bera, garaien aurreko 5. mendiaren bukaeran edo 4. hasieran sortzen da edo sortu zuten finkamendu hau. Erromatarrak etorri zirenean, ibilbide hori moztu zen. Baina, hor 4 bat mendetan, ezarritako eredu hori, poblamendu eredu hori, arrakastatsua izan zen, jarraitu zuen. Populazioa finkatu zuen lurralde horretan, eta bertan jarraitu zuten. Oraintxe bertan hori da. Bai Azkoitiak eta bai Azpeitiak daukaten, nolabait esan da, herri bezala, herri, arbasorik zaharrena. Hori da aurrekaririk zaharrena. Beraz, ibilbide horretan urrats gehiago eman ziren. Behin poblamendua bukatuta ez dakigu zer gertatu zen. Seguruenik okupatuta egon zela Baiara. Arazo bakarra da, ez dakigula, erromatar garaian non zeuden eta zer egiten zuten. Eta begikateak bezala, azkenean, gaur eguneraino heltzen gara. Hori da hitzaldi hau emateko arrazoia. Hau delako, gaur eguneko honen aurrekari urruna. Azkenengo harra, oso garrantzitsua. Guk ez dugu bakarrik lan egiten. Ikerketa egiten dugunean lantalde bat izaten dugu. Hau da gure lantaldea. Oso harro gaude gure neskamutilekin. Baina garrantzitsua da zu jakitea hori. Hau da, ni gaur egun zuzendaria naizen aldetik, honetorri naiz, zuei azalpenak ematera eta Soniarekin batera, biok elkarrekin, ezta? Baina lantalde bat dago atzean. Beti dago lantalde bat, jende gehiago egoten da beti gure atzean. Azken ekinaldian egondakoak hauek dira. Eta, azkenik, gonbidapena, hor daukazue. Hau da, Munauditik ateratako materialak, hori ja, nolabait esan da, arauturi dago, eta gordailuan entregatzen ditugu. Beraz, aukera sortu da, zuek gordailua bizitatu ahal izateko eta Munaudin agertutako materialak zuzenean ikusi ahal izateko. Baita gordailua bera ezagutu ahal izateko. Bertan gordetzen da Gipuzkoako ondarea. Beraz, hor daukazu gonbidapena. Listo, orduan. Ya está, bukatu da.